kontzeptuala adibidez da, artista Pink Floyd diskoa, The Wall kontzeptua, askatasuna. Artista barrikada diskoa, La Tierra está sorda kontzeptua, Gerra Zibila. Artista Javier Muguruza diskoa, edozein kontzertua zeba, jende aspertzea. Bai, kontzeptuaren. Bai. Orduan, nik erosi nuen diskoa. Erosi nuen diskoa, eta hasi nintzen kontzeptuaren bila. Letrekin hasi baino lehen bioan. Diskoa nola ditzen da ahaztilen. A bikoitza idatzi zuen, bere aurpegi guztiak. Denotakigu hor gutxinez falta dela beste A bat. Ahaztilen. Arbizuko alfabetoak 52 letra dituelako. Horietako 15 bokalak dira. A, E, O,